Arratsaldeon, abuztuaren bisa eta batu geha gaurkoan aurreikusi gabeko udalbatza da eta gai bakarrak ekarri gaitu, hain zuzen ere, Debegesa eta Mutrikuko udalaren arteko Euskal Kostaldeko UNESCO Geoparkearen helmugako jasangarritasun turistikoaren lana garatzeko lankidetza hitzarmenaren lehen gehigarria onartzeko asmotan. Esango dugu hau, titulu luze horren atzian dagoena da, Eusko Jaurlaritzaren bitartez lortu genduen Europako NEST diru laguntzan kudeaketarako hitzarmen bat dela hau, eta 2022ko apirilaren 28an onartu genduen mai hontan hitzarmena bea, honen aurrekari dan hitzarmena, eta da diru laguntza hori kudeatzeko hitzarmena, ezta? Azkar gogoratziarren, proiektu hau da, Debegesak aurkeztutakoa Eusko Jaurlaritzaren aurrian, geoparkiaren izenian. Geoparkia osatzen dugu Zumaiak, Debak eta Mutrikuko udalok, eta hiru udalok bat egin da, proiektu bat egin zen, eta hori udal bakoitzak bere zatixa baino, osotasun baten eta geoparkiaren aterkipian bideratu genduen, eta ontzat eman zen, eta 2022an eskatu genduen, lehenengo diru laguntza, eta 2023an ere, bigarren diru laguntza bat eskatu genduen baita ere, eta gaurko hitzarmen hau eta iazko apirilaren 28ko ere dagozkio 2022ko deialdiko diru laguntzai. 23ko diru laguntzaren kudeaketa handikan ez da hasi. Eta simple esan da, gogoratuko dugu, pixkate eskaietak zentzu dian, Europatikan datozen diru laguntza dira, Europak estatu bakoitzakin, gure kasuan estatuko, Espainiako estatuakin etxen dugu hitzarmen bat, diru batzuk ematen dizkio, gero Espainiako gobernuak komunitate autonomo bakoitzai ematen dizkio diru batzuk, eta gero erkidego autonomiko bakoitzak etxen dugu bere deialdixa. Ondoren, Eusko Jaurlaritzaren eta Debegesaren artean hitzarmen bat egin da, diru laguntza horren kudeaketarako, eta orain azkenengo eskaileta hontan, Debegesak udal bakoitzarekin etxen dugu hitzarmen bat, operatibitate aldetikan. Iazko apirileko hitzarmenian jasotzen zen, orduko hitzarmen haura garatuko zala, ondoren hartuko liakezen adenda edo gehigarrien bitartez. Gaurkoa da, orduko hitzarmenari egindako gehigarri bat, finean orduko hitzarmena mantentzen da, eta berrikuntza moduan dakarrena da, orain artean diru laguntzaren sujeto dan Debegesa, beha izan behartzala, lizitazio prozesu guztia eta obra prozesu guztiaz arduratu beharko litzatekena, beha zalako sujeto, hartzaile diru laguntzana, eta ez gure kasuan bakarrik, Jaurlaritzak kudeatzen dituen proiektu horietan guztietan, gurian bezala, badoz eskualde mailan. Zango nuke danak ez dira, baina eskualde mailako proiektu asko doz, eta proiektu horietan ere, herri ezberdinen batasuna osatzen da, ezta? Garapen agentzien bitartez, gure kasuan bezala. Eta orduan, gehigarri hontan, zabaltzen da pixkat sujetotasun hori, eta orain artean hitzarmenak ematen ziona Debegesai beak kudeatzeko bai lizitazio, bai obra prozesu guztia, oraingoan pixkat zabaldu itzen da, eta udaloi ere aukeri ematentzako edo eskumena ematentzako sujetu izan ahal izateko. Beste kontua da,
Mutrikuko udala moduko erakunde batek, holako diru laguntza bati heltzeko ze aukera dakan, ze kapazidade dakan. Baina, bueno, bintzat, aukera moduan hortxe edo, ezta? Ez da, gehigarri hori, edo aukera berri hori, ez da izan gauza bat geuk eskatutakoa, Jaurlaritzak proposatutakoa, eta, bueno, aukera bezala zabaldu duana, baina, bueno, hasiera baten, gure plantamenduetan bintzat hasiera baten DBGSA izatia horren kudeatzari. DBGSak eta DBGSak hartu beharko litueken kanpoko baliabideak. Beak ere, DBGSak ere dakalako dakan estrukturiak guk bezala, eta olako lan gehigarrixak eta gainean volumen handiko gehigarrixak dian kasuan, kanpoko laguntzak behar izango dira, ezta. Baina, esan detena, gehigarri hau da, Jaurlaritzak proposatutako eredu baten gainean indakua. Lehengunian, uztailean 27an, ingen duen gobernantza batzordean, pixkate ibilinean komentatzen, hontaz, eta zer gutxi gehiago, nire aldetik. Tor, ez dakit zeu ere basau izonekin, ez da izo zer egitxu biharran. Orduan, Inigo eta Jon? Bai, gure aldetik esan, hitzarmenakin ez daka oinolako arazoikan, ados goz, zalantzari gabe, pomenduen proiektuakin, ados gozen bezala. Baina, esan duzun bezala, gauza bada, operatibidade arrazoien gatikan, DBGSA izendatzea, eta, beraiek kudeaketa hori edo gestio hori aurrea DBGSak beak eramatia, eta hori ondo ikusten dugu, beste hainbat alditzen erin izan den bezala. Hemen iruditzeko importantia dela herri mailan, eta batez ere udaletxe mailan, proiektu honi gertuko jarraipen bat etxia. Arrisku ikusten dizugulako, hitzarmenak eta DBGSA izendatu honen kudeatzaile bezala, eta DBGSA izatia horko erabakixak eta hartuko dana. Hemen aipatzen da hitzarmen eredu honetan jarraipen batzorde bat egingo dela, ez dugu ipintzen zeneko osatua, edo zekide izango duan edo ez, nik ez dakit hau izan behar den foroa, edo beste foro bat izan behar den udaletxe mailan, baina bai oso importanti iruditzen zat, udaletxe mailan, hiru alderdixoko gongogoean foro bat sortzea proiektu honi jarraipena etxeko. Dalako, azkenek urtetako eta datozen urtetako proiekturik handixena, diru askoko proiektu bat, eta ez talako bakarrekan obrian jarraipena, ejekuzio maila eta aurrekontuak eta hortaz guk nahi duguna da, batez ere, hasiera ziretken hasi, eta proiektua zelako izan behar den ere adostia. Hau da, indikan proiektu idatzi gabe da, aurre proiektu bat bado, landuta, aurreko legaldixan. Aurre proiektu hortan guk izan dugu, gauza batzuk ondo doz, beste batzuk guri zako gehiago gustatzen, eta beste batzuk inguruan zalantza dakauz edo ez dakigu oso ondo, adibidez, ez dakit, okurritzen zatez, komendu bada, mutrikuko eraikin, ez dakit kutxun bada, okurrezko egitura oso zarra dakana, eder bat, ez dakigu dana gustu eta edifizio berri bat ezela dana berri ingo dan, ez dakigu elemento batzuk behintzat, ez dakit, bere iragan, edifizio horren iragan, ez, hori akordarazteko barare elementu batzuk edo gordeko dian, konservatuko dian, ondarea ikuspuntutikan, borroni kontaneo, ez dakigu dana ustu eta dana edifizio berri bat ezela ingo dan, ez. Bolako gauzak bado, arduratzen digutenak, hor ere labadero bat bado, ur emari bat bado, patixo edo klaustro moduko hortan gelditzen dana, ez dakigu horrekin ere aurre proiektuan hori desagertutzen zen, guk uste dugu hori desagertzia pena badala, eta hori nola baitxe de proiektuan txertatzen edo integratzen asmatu behar dela, eta bado solako elementu batzuk edo, zalantza batzuk sortzen zakuna proiektu honen inguruan, oindikan proiektu idazteko dagoan hontan, tirutzezako, prozesu honetan lanketa komun bat inbertola danon artean, herrigira egokitzutako edo errexan nahira egokitzutako proiektu bat izateko. Ez etortzako kanpoko arkitekto bat, herriko biharrak edo idiosinkrazia edo sentimentuak ez dautzen ez dituztenak, eta etxia proiektu bat zerotikan, gero herrikoa gustatzen ezakuna eta atzea bueltaik ez dakena, ez? Orduan, ondoren informatu baino, beste alderde izoi, iruditzako aurrez, danon artean landu biharreko proiektu badala ikusitza ze dimensio eta ze importantzia dakan proiektu honek. Eta adibide bat jarriko dizuet, DBGSakin izan gainea. Oin dela, 2003 urte nakan zinegotzin izan. Eta DBGSak orduan aldezarreko birgaitzeko bulegoa zabalik, eta tokatzen zen, rotonda ingurua eta parke ingurua eta berritzia. Korratzen zaten, lehenko zinia bota zanean, lehenko virginitata bota zanean,
Eta auki gendu sekulako txokia Debejezako arkitektuakin. Zeurak usten zeuen plaza hontan aurparke bat izan lajun bihar. Eta horko zuaitzak zaurrezo zela. Estetikamente zalako egokisa. Eta plantatzen zauna zan, plaza bat dana arriskua librea. Estetikoki hori goiko plazian eta lizien onduan hori zalako betun pegatzen zoana. Zendu, ja, baina gu bizi guztien oitzugea hori da, herriko mien parki hori da, zuaitzak kere izpimaten dugu, ez dakizu zenbat kostatu zakun, zenbat gerra eta zenbat diskusio hor parke bat mantentzeko adibide bat da. Eta komenduan ere arrisku berdina ikusten dut. Iruditzen zat, herri mailan landu behar deula eta benetan, helarazi behar dizeula, benetan zeintzu dian naixak, ez etortzeko arkitekto talde batek indako proiektu bat, gero tragala eta donok amen ezan bai eman eta aro gustatuko esakuna. Horta guaz esatea, guk hitzarmenakin nadoz, proiektuakin ere bai, komendua berritziakin ere bai, erabilerakin ere bai, baina nahiko genduke prozesu guzti hortan parte hartu eta donon artean lantzia. Inigo? Bai, bueno, gure partetikan, aspaldi ja defendatu ginen, komendua birgaitu beharra zeukala. Uste alderdiano konpartitzen dugu gauza bat zela. Udalak eskuratu, edo udalaz eraikinetik jabetu zen momentutikan, eztabaida hori zabaldu zen, eta gu defendatu ginen, komendua lehenengo merezi zuela birgaitzea lehen bailen. Oin, topatu da tresna bat, nahiko eraginkorra diala Europako funtsa honek. Topatu dan, aurkitu dan bidea, dela, turismoari bideratutako diru laguntzak Europatik datozenak, plan de sostenibilidad turistikaren bitartez, ondo, eraginkorra dira. Funtzionatzen duen heinean, ondo ikusten ditugu horrek erabiltzia. Ikusi dugu, nolan da, diru laguntza hauetara udala ezin da aurkeztu, bere kabuz, baizik eta garapen agentza diala, alkatek aipatu duen bezala, garapen agentza diala kudeatzaileak, jatorrizko kudeatzaileak, zeuk aipatu duzu eskaieta, garapen agentzia, Eusko Jaurlaritza, Estatua, Europa. Eta, hori, errespetatu behar da, momentuz, kanalak horre diazela. Guk nahi duguna azaldu da, historikoki, Debejezan kudeaketari buruz gure zalantzak aurkitu, hainbat legalditan, gure zalantzak aurkeztu eta plazaratu ditugu. Gehien bat, batetikan udal guztientzako, ez guretzako, baina bestiak Debejeza barnean gauden udalentzako, ez dalako broma bat, dirua suposatzen du urtero, gestio planan inbertzioak, diruak eta abar, eta bestetikan, Jonek aipatutakoaren inguruan, Debejeza bebai, gente bezala, bere erabakiak hartu izan dituela historioki, eta batzuk zuzenak izan aldia, eta beste batzuk ezain zuzenak, edo behintzat eztabaida sor dezaketenak. Orduan guk ez orain, baizik eta historioki azaldu du, Debejezan kudeaketari zalantza batzuk. Kasu honetan, hor aurkezten da, esaten da, eta alkateak azaldu du nolan, adenda honen bitartez, batetik, Debejezak esaten du, hitzez, hor adendan agertzen da, gazteleraz irakurriko ez, gaztelerako bertzioakat, podrá acordar que sea el Ayuntamiento de Mutriku el que ejecute en determinadas circunstancias. Podrá acordar, hau da, baina, bea da, el agente aktibo, momentu bietan, bea da. Eta gero, bezan momentu baten, kopromotor bezala, hau dala, aipatzen da. Orduan, horre dia, adenda, ondo ikusten dugu adenda hori gehitzea. Adendan baita ere jasotzen da, Debejezak zenbat diru jasoko duen, eta azkenean jasotzen dira zelan funtzionatuko duen 3 urteko plan hau. Aipatzen da, eta Jonek azaldu du, jarraipen batzorde hori, garrantzi handia ematen dugu jarraipen batzorde honi, eta hor, alkateik aipatu du, dala, izan aldala, gauza proiektu nahiko haundi bat, igual udal bakoitzaren ardurapean soilik usteko.
behar bada bai, baina, bueno, guk animatzen deguna da, noiz edo noiz, aztertzea momentu bakoitzean, eta itxuraz honek 3 urteko jarraipen bat izango du, animatzen dugu, jarraipen batzorde honekin batera, edo behintzat jarraipen honen batzordeen bidez, aukerak aztertzea. Hau da, udalak gain hartzea gauz batzuk, aktuazio batzuk, eta batez ere, kontuan izan saiatu behar gara izaten, gu jabe zer nahi dugun toki hortarako. Toki honetan, nahiko garbi azaltzen da, noraino iristen den hitzarmen. Eta, horri buruz eztabaidatu ginen gobernazio batzordean. Teorikoki da, birgaitze jasangarri bat, hori da, rehabilitación sostenible del edificio eta efizientzia energetikoa. Hor barruan gauza asko sartu sartu aldia 2,5 milioi dira, diru asko, eta orduan honek zalantzak sortzen dizkigu. Honi buruz egon ginen, hizketan gobernantza batzordean, eta gero gure talde barruan eztabaidatu izan dugu. Orduan, gure hasierako jarrera hitzarmenarekiko oin izango da, abstenitzea izango da. Nahiko ez digu ezetzik esan nahi, baina gure zalantza badauzkagu, eta nahi du ikusi zen nolako garapen eta zen nolako bilakaera daukan, denbora pasala honekin. Garrantzi handia du gai ematen digu komentuko birgaitzeari, baina ikusiko dugu zer ematen duen proiektuak, eta gure partetik prest gaude jarraipan batzorde honetan parte hartzeko. Eta animatzen dugu berriro ere udala agente aktibo bilakatzeko. Atzaldeon, eskertzekoa da, bentsat, oango fazian animatzia, ez? Hau importantia da, eta nola ez, azkenian, lehengotikan gozena etxen eta nahi dana udaletikan da, herrixan nahi doana. Ez, dago konbentu bat amalez jausten dauala. Orduan horrik uste egin aukerak, konbentua azkenian berritzeko eta gauzak ondipintzeko. Gozizketan, 4,8 milioi euroko proiektu batena. Eta lorturana diru laguntzetan dia 2022 2,4, eta beste 6.000 euro 2023koak. Orduan, oain esatia gainean egongo gea eta kontrolon behar deu, erabat ados deskertzekoa da zuen ekarpena. Baina egon da lan bat, diru hau laguntzeko o lortzeko lan importante hau, garapen batzordetan esplikatu da zein esan dan aurre proiektua, zer nahi daen, da hor, nahi esan, ez da egon, ekarpeno interesa hondirik, hortan, ez da egon, orduan, oain etortzia, totalmente acuerdo, etorri eta hon artian engoro mutrigo nahi doana, baina, egon da lanketa bat, eta lanketa importante bat, diru laguntza honek lortzeko, porque 4,8 milioi euroko gasto bat, o proiektu bat aurrera mateko, diru laguntza honek espaldin bat zozen egongo, behan zazoian gainea, duda hoitzezan diru laguntza honena, duda hoitzezan, nesteko diru laguntza honena, oain, ordo zela, perfecto, ongitorri, baina aurreko lana ere, pizkatere eskertuko zan laguntzia eta parte hartzea, hori aurrean amateko. Bien, Txor, edozein kasutan, iruditzen zat hori, hitzarmen daudela pauso bat gehiago, proiektu handi honetan eta luze honetan 3 urte esaten dugu eta 3 urte jasotzen di hitzarmenian, baina laugarren bateako luzapenare aurre ikusten da egon leikela eta honek dakan tamainakin, harritzeko ere etzan izango aurre ikuspen hori, 3 urteko aurre ikuspen hori, laugarren urte batea juteko. Horrekin nahi detezan, kontu luzia dela eta hoxe, etorkizunako obra handi badala, herrixan bere eragina ukiko doana, ezta? Alde askotatik. Eta orduan, Jon, indezun komentaixo hori, lehenengo azaltzia, iazko hitzarmenian dauda, hasierako hitzarmenian jasotzen
dan eta gehigarri honetan errepikatzen den jarraipen batzordia, inditxuia bi saio, inditxugu, da batzorde tekniko bat. Geu ere bagoz, ordezkari moduan, baina ordoz DBGSako udaletxeko teknikarixak, arkitektuak eta gero hitzi berda ere bai, kudeatzaileak azkenean. Eta guain artean beti jun izan da alde administratibotik, ez? Zerri honek, Jesus pleguak eta olako kontuetan. Baina ondo esan dezu, ezin dugulain kanpoko arkitekto baten eskuetan utzi, eta gero, arek ematen diguna ongi etorri, ez? Horre eukiko dugu herri mailan geure ekarpena etxeko, parkian adibidea ere ondo botazu. Eta herrixan bestein bate honlik ez adibideak, ez? Horren gure ekarpen hori ematia oso garrantzitsu izangoa. Gero beste kontu bada, bakizu, hor etxe zarra da, noizko txiadori, 1000 buelta? Uztet? Bai ez. Pentsau, isa 500 urteko etxia da, horrean askotan gure gogu izango litzake igual, dauan-dauanian lagatzia, baina gero arkitektonikoki nahi badu prestatu etxe hori etorkizuneako, hor, txoke ingo dugu, gure nahi sentimentalak izan dezuna, eta gero alderri teknikoak eta, baina bintzat, aldan neurrixan ustartzia importanti izangoa, ondo iruditzen zat. Orduan, pentsatzen dut jarraipen batzordia bat izango dela, jarraipen batzorde teknikoa esan daigun, obra danak eukitzen duen bezala, teknika izan artekua eta, baina gero horrekin paralelo, udaletxeko alderrixon arteko batzorde bate propio ontako eta beste gauza batzutako ere izan like, holako gauza potoluak eta diazenak. Ondo. Eta gero horrek ez dukentzen, herria ere, saio batzuk zabaldu behar baldin badia, hori ere etxia beti izango da, aberazgarri. Askotan holako prozesuak eta luzatu etxen dugu egeixo, baina gero emaitza beti izaten da jendian onarpeneako garantisa batez. Horrean, iruditzen zat, hori artikulatu beharko dula, Eingo dugu. Edozen kasutan, zegoen informatziarren, oain hauzen momentutan hitzarmen nau sinatu ondoren, bixar espada etzi, Europako boletinean publikatuko da, iragarpena, proiektuaren idazketarako kontratazioarena. Horrek dakan diru volumen eitxiota gain dituetzen dugu lurraldeko, bakizu boletina dozela lurraldekua, komunitatekoa, estatukoa eta Europakoa. Hau Europa joan behar da. Izen badak honek, Joseba zela da? Bai, due. Diario de la Unión Europea. Hori, due. De las comunidades de la Unión Europea. Due diru laguntza due bidi hartu behar duelako. Hor ja hasiko gea martxan, eta hor ja epiak betetzen jungo dira, jungo informatzen, baina bixen bitxartian eta kontratazio hori eman aurretik ere, batzen hasi ginke eta konpartitzen. Aitorrek esan duan bezala, utzetik hasi biharrek ere esto, aurre lanketa bat ere egin izan da, baina aurre lanketa hori ere behiratu dezagun, eta etorkizunea behira jarri. Nahiko nuke, motzik bada Aitorrek esan duena ez gustatu, eta fase honetan animatu gala ikustea postu zeatela, nik uste fase guztietan parte hartu deula. Eta lanketa bate ondala handi bat diru laguntzen lortzeko, klaro ondala, batez lanketa administratibo izan dana, egin dezuena zuek turismo bulegotik, hori ez da ukatzen, lanketa hori ondan ikan. Baina garapen batzordetan ere ongea, eta garapatzen batzordetan ere, aurkeztu zen proiektu edo aurre proiektu egin zen duen, guk ezautu egon duia proiektu egin dezagoela, hori oinarritzat hartu zen duen, bere ezazuien ondala 3 legaldi egin zen partartze prozesu bat aurrartu zen duen, eta aurra enkargatu zen duen, eta guk horrela ez gendun gauza onderikan izateko aukerarik euki. Ez hau da, diru laguntza eskatzeko presaka aurkeztu behar dugu gaur, epia motza dakau, aurre proiektu eta aurre proiektua da. Aurre proiektu ezautu gendunean, galderatek eta ekarpenak edo gure zalantzak edo kexakera azaldu deu. Adibidez, nik behin baino gaixotan azaldu dut, niretzako ez talide hona turismo goiko plazatik komendurera matia. Hori 1000 aldiz izan dut, adibidez. Hotela ez gondule ikusten ere edo goru zalantzak zakaula, badakigu hotela ez dela, hotela parte da. Baina aurre proiektuan,
baina aurre proiektuan agertzen zan hotela, agertzen zan, esto, vale. Esto, ez, baina, bueno, baina, landu danean, dana osotasun landu da, eta hori ere guk zalantza horrek plantatu ditugu. Esan dizutena ere, horko labaderua, itxurri sakuran, zalantzak mai gainen ere bota ditugu. Eta, bueno, ez, hau aurre proiektu bada, hau hendikan ez da proiektua, eta hori gero dana definitxuko da, holako erantzunak gota izan zakuz. Zan duen, elementuren magordeko da, komendu bat zala behintzat akordatzeko, nahiz eta badakigun erabile berriak, obra handiz eskatzen dugula, eta, ez, horko distribuzioak eta dana baldatu beharko dira hori, zalantziak ez daka horrekin. Baina, bueno, behintzat badozu elementu karakteristiko batzuk, tornua izan aldana, edo ez dakizan aldana, behintzat ez, akordatzeko hori komendu bat izan dela, konserbatu aldienak. Horre danak plantatu dugu ere, bai. Eta beste bat gauza ere plantatu dugu. Adibidez, liburutegi gisa ere plantatzen denak goiko pizuan, bi pizoko liburutegia, bueno, behian liburutegi gisa, eta goizan erabilena nintzeko gela plantatzen dira, gela iriki bat. Eta liburutegi gisa daka espazio, olako bi espazio zabalikan, goiko erabilera nintzeko gela dana, oza, itxitura gabe, ez goiko erabilera nintzen ezin da izerrerein, isiltasuna mantendu behar banda liburutegi gisa, osea, tabiki ipini behar da, hori beste modu batea. Esan zaku, bueno, hori dana proiektu lantzen denean landuko deu. Osea, ez esan, ez da unikan landu, ez da unikan ekarpenik anein, ez da unikan, osea, gu batzordean magoz eta hor goz, baina ez da uki. Gestio mailan, ekarpen mailan, ez diai. Ekarpenak, endiana beti da, esan dana enfokia da, hor hotel ez ikusten, eta birumatizazio. Baina, hau dana konzeptua dana, envolventia, dala, diru laguntza hone dijuala lotu da, envolventia eta turismo sekzio hortan, ez da hain, Jon, ez da hain ekarpenek. Eta ero aparte de eso, esan dana da gauza bat, garatu dala, garapenetikan, bai, ez da ere eskatu, beha, guazen batzar bat etxea, porque guan zozen bezala interesauta, lehen ere interes berdinalek egin nuke. Guazen interesauta, guazen batzar espezifiko bat etxea, hau aklaratzeko, bestia aklaratzeko. Eta ez maz, gaina mentxe matxan esan zan. Bai, ikusteu diru asko dola, kontu zibili behar geha diru horreken. Eta han dirua jatu da, eta guazen ejekutatzea. Hori izatet, ez? Oain guazen elkarrekin aurrera matea. Baina lehen ere onzanien duda zozen, bai proiektuenak, ez dugu izatet, turismoenak, bai proiektu orokorrenak, bai, eta diru laguntzian nondigan zatorren eta zetorriko zen. Bueno, zetorriko zen garbizakan, nondigan zatorren. Dudori hon da, beti hon da, eta plazaratuen dizue. Bueno, nik uste esaten dizut, ekarpenak eta gure zalantzak eta egin deula einbiartzean lekuan, garapen batzordean gai hau landuan lekuan, eta zuek esan dizan duzu, oin ez da momentua hori proiektu lantzen danean, aieteko, etorreko da hori definitzeko momentua, oain da hori definitzeko momentua, oain behar da. Torretxekan esan dut, gaur berrez esan dut, oain ez izateko berrez ere, pasatu zen, ez, oain da, proiektua defenditzu behar da momentua, oain tokatzen da ekarpenak etxia, eta guk ekarpenak, edo gure iritziak nahi du man, zu behintzat entzutzeko, gure ingo desu nahi desuena, baina behintzat entzutzeko. Hori da esan dutena, ez dut beste izan, ez ditzut kritika ikein zentzu horretan. Baina da, oain tokatzen da, guazen etxe. Baina hori da, baina baina ez esan, hau ez dala etorri zeirutika eta kriston langetien dala horrekin. Oin ez esan. Venga. Oin ez esan. Bai, Inigo. Eta lan hori errespetagarria da, guztiz, bai, errespetatzen dugu. Ni baina Jonekin konpartitzen dut pizkat, etorri da, guri, oza, azaltu zonin pizkatez, nahiko maminduta zagoela, nahiko garatuta. Eta hori bai, eta horren atzetikan dudai gabe lan asko egon da. Eta, bueno, gure ekarpenak izan dira bai, gure partetikan genukan zalantzak eraikin horren etorkizunei buruzkoak. Eta ikusiko, oin ze pasatu da, oinen dakau hitzarmenat, eta pizkatia gaude ikusten, negro sobre blanco, zer dao, ze diru laguntza dakaun, zer nolako proiektu da, 5.000 eta orduan, bueno, eta gure bozka horren hildotik handoa, oin ze ikusten godela, bueno, pizkat, tientos nahi dugula jun. Baina, pizkat, Jonek esaten duen, hausnarketakin, bueno, nolabait, bueno, gusten dugu, gu behai, egon gehala, garapen batzordean, eta, bueno, egin, aportatu dugu, genukan tresnakin eta informazioekin, bueno, alginuna. Gehiago egin alzan, behar bada, bai, baina, bueno, lanketa, atzeko lanketa hori, bueno, eginda topatu dugu. Eta, bueno, ondo, eginda, arrakasta izan du, eta lortu da, diru laguntza. Baina, bueno, gauza bat ez dukentzen bestea. Bueno, neuk ametxuket. Ez, nik ametxuket, baina gogoratuta gaurko egunean gaudela, atzea behiratzen badeu
seguru dozela gauzak ondo indiazenak asko, geizki indiazenak batzuk, zango denik, ein ez diazenak ere egongoia, baina ni nahi diot balixu eman gauza bati. Eta hontan utziko jazue pixkat Aitor Ipintzi aurretik, gure taldean bintzat beha izan dalako honen alma materra eta honen bultzatzaile nagusi, ezta? Eta ipinio sinismena. Sinismen handixa. Eta esango neuke guandala, ez nahi atze jungo baina, guandala, 4 urte, jende gitxik pentsatzen gendula, 4,8 milioi txikan 3 eukiko gendula. Eta hori iruditzen zat, ez da izan porcentaje da, neuneko 60 buelti izangoa, iruditzen zat hori oso lorpen handixa dela. Lehen xabikin ondaien, komentatzen ondaien, ez da? Bai, 3, baina beste 2 faltaia, Horrek ere arduria mateu eta kezkia mateu, eta hori ere gestionatu inbiarko dugu, Baina, baina bintzat, Aitorrek esan duen bezala, komenduan zehose egingo bada, holako diru laguntza bati esker egingo da. Bestela guk ez deu sekula kapazidadik eukiko. Eta, de hecho, gogoratu nahi dut, komendua dakaula, guandala, buruz nabil, baina guandala 16 urtetikan. Udala da komenduaren jabe, guandala 16 urtetikan, eta zoritxarrez, nesteko proiektu gau, presakata korrika, denborakala, bultzatuta, baina ordurarte bakarrik, igual konfunditzuta nahi, baina bakarrik zauen, aipatu duzun hausnarketa ura, 2014 edo entzan daura, eta poko maz, teliatua berritzeko bai entzala proiektu bat, baina hola osotasunean eraikuntzai behai, buelta bat emateko, ez obraldetik bakarrik, bera eraikina beha berreskuratzeko edo birgaitzeko, eta erabilera aldetik ere hori izan zen lanketa bakarra esango duke. Horren, lanketa bakarra dagoenean beti gatuko amotz. Eta lanketa batek beti eskatuko 2. bat, eta seguru 3. bat. Eta gixo ere bai akaso. Horren, esan dezu zen gauzak, liburu tegisa eta espazioan hitzak eta horrek konpartitzia, eta gauza logikoa dira zen neurritzean horrek enbiai integrau, hitzein eta aurrea etxeko balixo bihar digute kuestionatze horrek, ezta? Esan duzuna, tornua eta holako gauzak, eta iruditzen zate gauza horrek ekarpen horreanak batzeko eta proiektuan sartzeko zailtasunik ez deula, ezin deula uki. Baina, esan detena, nik balixoan nahi dioteman gauden momentuan egotiai. Eta gauden momentuan gaude, lan bat indalako, impultso bat eman zakolako, bultzada bat, eta sinismen bat egon dalako. Eta hortan, esan detena, danon ekarpenak eta garapen batzordeko kide guztien presentzia eta esanak eta eginak ondo daude, baina, hor, berriz diot, Aitorrengan pertsonifikatuko nuke tematikei hori, ezta? Beste gabe. Orduan, esan dakua, guazen pausa egun batea, hartu ditugun apuntietatik, guazen etorkizunako pauso berrixak eta foro berrixak preparatzea, eta honek ez dakatza bueltik. Urrengo 3-4 urtietan, konsegitzu bieu, 4 urte barruko mutrikoarrak, espazio berri hoiek eukitzia. Eta horretaguaz, eta konseitxuk. Sufritxuta eta diru kontuekin kezkauta, baina biharko. Ados? Hortxe utziko dugu. Erki, beraz, lankideitze hitzarmenaren aldeko boskak, abstentzioak, eta kontrakorik ez, Joseba. Honen bestez, oporretan ziguazten hoi ondo pasago oporretan, eta hemen gatzen ganoi, zaindu dezagun errixa. Ondo pasatzen zaiat.